Jesus jaunak saio zuten gauean ogia hartu eta eskerotezko otitza eginez zapilu zuela eta esan. Hau nire gorputza da zuentzat emana, egizue hau nire horregarri. Afalonduan gauza bera egin zuen kalizarekin esanez. Kaliza hau itun berria da, nire odolaz sinatua. Egizue hau edatetu zuen bakoitzean nire horregarri. Beraz, ogi honetatik jaten eta kaliza honetatik edatetu zuen bakoitzean jaunaren eriotza iragartzen duzue ura etorri arte. Jaunan esana? Jauna zuekin. Jesucristoren ebangelioa San Juanen liburutik. Pasko jaia gainean zen. Jesusek mundua utzi eta aitagana joateko ordua iritsi zitzaiola jakinik, munduan ziren beretarrak maite izanik, azkenean bete-betean maitatu zituen. Afaltzen ari ziren, ordurako deabloak sartua zion buruan Simon Iskarioteren seme Judasi Jesus saltzeko asmoa. Jesus aitak dena bere esku jarri ziola Jainkoagandik etorria zela eta Jainkoagana zihoala jakinik, jaiki zen maitik. Erantzi zuen soingainekoa eta esku zapia harturik gerrian lotu zuen gero. Ontzi bat urez bete eta ikasleei oinak garbitzen hasi zitzaien eta gerrian zuen esku zapiaz lehortzen. Simon Pedrorengan iritsi zenean, honek esan zion jaunak, zuk niri oinak garbitu. Jesusek erantzun zion, ni egiten ari naizena zuk ez duzu orain ulertzen, geroago ulertuko duzu. Pedro berriro, zuk ez didazu neri sekula oinik garbituko. Jesusek erantzun, garbitzen ez da zaitut, ez duzu nerekin zerrikusirik izango. Simon Pedro esan zion jauna, orduan oinak ez ezik, baita eskuak eta burua ere. Jesusek erantzun zion, garbitu hartu duenak ez du oinak baizik garbitu beharrik. Erabat garbi baitago, eta zuek garbi zaudete, baina ez denok. Izan ere, bazekien nork salduko zuen. Horregatik esan zuen, ez zaudete denok garbi. Oinak garbitu zizkienean, soingainekoa jantzi, berriro mailan eseri eta esan zien, ulertzen aldu zuen egin dizuedana. Zuek maisua eta jauna deitzen didazue, eta ongi deitu ere. Halaxe naiz eta. Beraz, nik jauna eta maisua naizen honek, zuei oinak garbitu badizkizuet, zuek ere elkarri oinak garbitu behar dizkiozue. Jarraibide eman dizuet, zuek ere nik zuekin bezalaxe joka dezazuen. Jaunak esana. Ostegun santua ari gela ospatzen. Oso egun seinalatua guretzako. Alde batetik, Jesusek bere bihotzeko oparirik handiena egin zigulako ostegun santuan. Eukaristia. Utzi zigun meza santua bere gorputz odolak gure janari eta gurekin gelditu zen. Modu horretan, ez modu horretan bakarrik, baina bai esan genezake modurik bereziena hoixe dugula. Eukaristia. Eta gaurkoan lehenengo Eukaristia, lehenengo meza ari gera ospatzen, edo gogoan hartzen. Jesusek azken afarian bere ikasleekin ospatutakoa. Besta ere apaizgoa egun horretan Jesusek eratu zuen. Eta gero nekaldiari hasiera eman zion. Eta bi momentu oso berezi Eukaristia zapartea handiena uxere du jakina, hartzazu eta guztiok urtatik, hartzazu eta
hori izan duzan momenturik handiena, jakina, ostegun santukoa, baina bi momentu oso berezi daude bat aurretik eta bestea ondoren. Afari aurretik, Jesusek propio bere ikasleen oinak garbitu nahi izan zituen. Hori, hango kulturan eta hango eguraldiakin eta klima eta inguru giroa kontutan hartuta oso gauza ohizkoa eta beharrezkoa zen. Guk eskuak igual garbituko ditugu, azaldu horretik, baina hankak, naiz eta egual ditxarra izan, botak edo iko ditugu eta ez dugu hankak garbitzen ibili beharrik. Baina garai haietan sandaliak hanketan jarrita eta gu kotxeez edo joango gara batetik bestera, baina garai haietan oinez baten ziren. Beraz, edozein tokitara aiatuta hankak zikin-zikinak edukitzen zituzten. Eta pertsona horri hankak garbitzeko zer eskaintzea halako edukazio ona edo harrera ona egiteko modua zen. Eta ja, pertsona bat aste balin bazan hankak garbitzen hori ja sekuleko harrera ona egitea zen. Jesusek, esan beharrean eta bakoitzak zuen hankak garbitu eta esaten azun, baina propio azken afariaren aurretik, aurreneko eukaristiaren aurretik, hoxe burutu nahi izan zuen, bere ikasleen hankak berak garbitu. Haientzako ikasbide ederra emanez eta guretzako ere bai. 2000 urte pasatu dira, baina guretzako ere lezio oso polita da ikustea Jesus, jauna, jainko semea, maisua, besteen aurrean, belauniko garrita hankak garbitzen. Eta gero esan zien, eta esaten digu, nik zuei hau egin dizuet, eta zuek maisu eta jaun esaten didazue, eta ongi esaten didazue gainera. Zuek ere elkarri gauza bera egizuen. Zerbitzua, besteen alde jokatzeak, besteen alde gauzak egiteak ze balio handia duen nola baite azpimarratu nahi izan zuen Jesusek, eta gure erlijioaren muinarekin, eukaristiarekin, oso modu estuan lotua dagoela. Gero, hori afal horretik eta afal ondoren, beste 3 apostolu hartu zituen, momenturik berezienetan aukeratzen zituenak, Pedro, Santiago eta Juan, eta Olia bezala joan zen otoitz egitera. Gauza horiek egin zituen Jesusek, ostegun santuan eta jaurdun nekaldiari hasiera ematen zaio. Orain guk, gure ospakizun honetan, batez ere azken afaria dugu gogoan, eta horregatik, gure seminarista Miguel eta Aratz, gure monagiloa, hemen jarriko zizkunik hanka bakarra garbituko diet, baina bakoitzak jartzen beste hemen, zuen aukiekin, eta zapata eta galtzeko erantzik. Bera
egin dezagun motorik. Jainko hau guztiena, gaur oskatu dugu zure semeen afarian indargaitu gaituzu. Egizu begireko mailan ere asegin bezala Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Eta orain, azken adorazioa eta ningo dugu prozesu txikia, gure jauna sagarri duzteko. Pero bezala, Euskila santuaren iturera, mezarik ez ematea eta konsagrazio eta ez dago. Egiten ditugu, ofizioak eta jauren mekaldia eta egituzako gogoratzen ditugu, baina konsagratu dure. Beraz, biharkoa komunionatuko dugu gaur konsagratutakoa eta utziko dugu direzela hor monumentu erarra. Eta aurretik, aurtengoan, gure paskoria izango dugun bataioak, heldu baten bataioak, orain egitura da ostegun santun, ematen zaio aurreneko olioaren igurtzi. Beraz, Jainko guztialdun betierekoa, zure seme bakarra mundura bidali dezu pekatuaren menpeko zen gizakiari, zure eurren askatasuna emateko. Badakigu, gaurkoan, gure senide honek ezagutuko dituela mundu hontako lilurak eta diabloaren maltzurkeriei gogor egin beharko diela. Apalik otoitz egiten dizugu bere alde. Zure semearen heriotzari eta piztuerari esker, ilunpearen menpetik atera dezazun, eta Kristoren graziak indarra emanik, bizi hontako ibiladi guztietan zaindu dezazun Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Kristo salbatzailearen indarrak bete zaitzala bere indarrez. Hori adierazteko igurtzitzen zaitut salbamen olioz Kristo gure jaunagan errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan eta denok redoa aitortuko dugu. Sinisten dut, sinisten aldezue jainko aita guztialduna zerlurren egilea. Sinisten aldezue, haren seme bakar Jesu Kristo gure jauna, ama Virginiagandik jaioa nekalduta obiratua piztu eta aitaren eskuinaldean eseririk dagoena. Sinisten aldezu Espiritu Santua, Eliza, Santu eta Katolikua, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, hildakoen piztuera eta betiko bizitza.
Biako ospakizuna